28 urte igaro dira Espainiako poliziak Jose Arregi hil zuela Karabantzelgo espetxean, Madrilen. 9 egunez inkomunikatuta eduki zuten Arregi, eta haren hilotzaren argazkiek argi utzi zuten torturatua izan zela. Irudi hori esker baieztatu zuten poliziak ukatutakoa. 9 egunez Jose Arregik torturak jaso zituen, hil arte. Argazki horiek nola atera zituzten misterioa izan da orain arte. Gaur arte, berriak dakarki erantzuna. 1981ko otsailean, Juan Cruz Unzurunzaga Jose Arregiren hiletan izan zen, Zizurkilen Gipuzkoa, beste 100 herritarrekin batera. Denen ahotan zegoen Arregik torturak pairatu zituela, baina ez zegoen frogarik. Guardian ahora así sí antes es muerte natural, paro cardíaco. Juguean berriro eta plazan jende asko zegoen eta zuten gorputza baino dan etxita eta montatu zen kristorea dute bate batek kendu zino tapako familietan goiko parteko tapata orduan montatu zen baina kriston karrerak eta Guardia Zibila Polizia Nazional kriston folio eta handik gau arte ezen. Vicente Amestoi artista zena lagun zuen Unzuruntzagak, eta gia agerian uzteko zerbait egin behar zela erabaki zuten. Area juntas, putak egin hau hola gertatzia, hay que hacer algo, eta ez dut eta ordu bizitero, pues el gordo garritan, Vicente oso azkarra aukene. Hiletaren gau hartan, Unzurunzaga eta Amestoi, lurperatzaile baten laguntzaz, Zizurkilgo hilerrira abiatu ziren. Hogeita 8 urteren ondoren, Unzuruntzagak kanposantura itzultzea erabaki du, berriarekin batera joan da. Hilerriko ateak gurutzatu bezain pronto, gau hartako oroitzapen guztiak etorri zaizkio burura. Hiruren artean nola atera zuten Arregiren hilotza, nola eraman zuten alboko eraikinera. Kaja, eta errespeto guztiekin kajerik egendun, eta beak sakan maindiri bat sudario bezala, jarri gendun gorputza gainean, eta gendun maindiria eta saltu zen barbaridade, el horror, gorputza, guretzen gorputz normal bat guretzen gorputza, beltza, moratua, eta gatu ginean jotama. Errespeto guztiekin ingendun argazkitzak. Eta gero berriz boitatu gendun alde batea eta bestea. Gero berriz maindiria jarri gendun eta berriz kajan sartu. Eta berriz eman gendun hilo bira. Hola esan zen. Bai hemen bertan. Ondo gogoratzen du hilkutza zabaltzean ikusitakoa. Kajan barru esatizu bat zuten lore batzuk, baina biruela lore, eta nota batzuk. Gau nota batzuk zuten, iriki zuten ian, organiko partea hartu gendun, aparte jarri gendun, eta errespeto guztiekin hartu gendun, gate gendun, gorputza jarri gendun, mainan gainean, eta orduan azaldu zen, 8 minutu nengo ginen dena. Hori, arrazoirak gatea, klak, hankak ituan zateria du. Okerrena, hankan guztiak la carne viva, nola, habían atravesado varias capas de piel hasta llegar aquellas eran bastante que salvajada, ¿no? Ez ziren ondorioen beldur, gau hartan Zizurkilgo hilerrian egindakoari esker egia agerian utzi zuten. Hombre, ni sentitzen dut, gutxienez desmontatu gendula, poderean eta estatuan eta gezurra handi bat, de una forma muy simple, muy sencilla, isildu ziren eta jende guztiak mundua jakintzun, que Jose Arregi fue muerto por torturas, para la historia y para todo el mundo, eta bestera, ez zen beni jakiko, ofizialki beak jakizute. Gertatutakoa 28 urte zizilpean mantendu ondoren, kontatzea erabaki du orain Unzuruntzagak.
Nire lagun inkingo batzuk eta pasakiteak, eta nire baitola salduan nian, baina nik inakana ez da guruture guain norreia bani juan, pentsatzen, kontatu inbaz. Eta gero matematik esan zitzean gainean. Matematik komentatu nirenean, hori kontatu inbaz, jakiteko, historia zen.